gaur kontan izango ditugu 3 persona, 3 enpresa edo 3 entidadeen ordezkari modura. Alde batetik Iker izango dugu, Iker Galparsoro, Goieki, askotan izan dugu gurekin, ja etxekoa esan barko dudala. Bestaldetik Jurgi Larrañaga, Anpoko pertsonen kudeaketan arduraduna. Bueno, Anpokin ere bere garaian 50 urte hurrenean lan desente ingendun, eta bueno, harremana daukeo alde hortati hori. Eta bestaldetik indarretik, bueno, barkatu indar ingetin, Josi Carrera, pertsonen arloko arduraduna edo. Indarrekin ere, bere momentuan, lan asko ingendun, alde batetik erakusketa bat, liburua sustatu gendun, 75. urte hurrenean, eta itzaldi bat baitare. Eta gaurko honetan, gaia izango dugu, talentua eta pertsonak enpresetan. Aurrekoan Goierri Balei euki gendun, digitalizazioaren inguruan hitz egiten, gaur talentua, bi gai dira asko entzuten direnak eta uripurian daudenak. Eta bueno, aipatu baitare, datorren ostiralean izango degula 4. hitzaldia ziklokoa, hain zuzen ere Esteban Atxa izango dugu, eta bueno, lehenengo aldiz, lehen sektoreko enpresa bat izango dugu gure artean, eta bueno, ilusio egiten digu alde batetik, Baiarako enpresa bat izatea. Eta bukatuko dugu Amaia Ferro, Mondragon Corporationeko kidea, eta bueno, horrekin emango dugu Amaiera. Eta gaurkoan, besterik gabe, sarrera emango diogu, ea zer dan talentua eta zer diran gauza guzti horiek. Iker nahi dezunean. Bale, atxaldeon da eskarrik asko gonbidapenagatik. Esan dezun bezala, ez da lehenengo aldia, eta netzako beti plazerra. Hemen zuekin jotea, eta, bueno, talentu ingurun edo pertsonen ingurun zerbait azaltzeko gaian. Nik usten dut, nik nire aldetik sarreratxo bat ingo dut, eta eskualdeko datu sozioekonomiko orokor batzuk emango ditut, testu ingurue jartzeko. Gero, enpresak esango bai digute. Behaien ikuspuntutik, nola bizi duten gaur egun, jendearen kontratu arazokina aurkitzen nahi dien, oidana kontatuko digute. Ni Goiekitik nator, Goierriko garapen agentzitik. Goierriko 18 udalek sortutako erakunde bada, publikoa. Eta, 80. hamarkadan, Goierrin jasandako krisi gogorraren ondorioz, gaur egun itzengo duten enpresak eta beste enpresa asko garai hartan nahiko ikututa egontzian. Eta langabezi tasa eskualde honetan oso altua izan zen. Horren ondorioz, bai Goierriko udalak eta bai enpresa nagusienak elkartu zian eta erabaki zuten elkarlanean proiektu bat aurrea eramatea. Proiektu horren ondorioz eta plan estrategiko horren ondorioz sortu zen Goieki, garapen agentzia. Hau da, Goieki, azkenen pertsona talde bagea, ni gaur nago hemen ordezkari bezala, baina 10-15 pertsonez osatutako taldetxo bagea. Hasieratik, bai plan estrategiko hartan azaltzen zan, industria mantendu nahi balin badeu, Goierrin, batez ere enpresa txiki eta ertainei laguntza eskaini behar diula. Eta gure, lan parte handi bat, gure lan esparru handi bat horixe izaten da. Industriara bideratutako aktibidadei laguntza matea, gaur egun dauden enpresei, eta batez ere sortu behar dien enpresa berriei. Turismoa ere ikusten zen beharrezkoa zala bultzatzea, dibertsifikazio bide bat bezala, eta horretarako Goitur sortu genuen, eta gero, gizarte arloan, energian, eta bestelako eskualdeko proiektuetan ere, garatzea Esan bezala 10-15 pertsona geha, 1.300.000 euroko aurre kontu bat kudeatzen dugu urtero, udalek egiten dute ekarpena, 33% erena gutxi gora bera, eta gero baita ere Goierri Balei elkarteko beste aurre kontu bat Goiekitik kudeatzen dugu beste 350.000 euro. Igartzan egite hau ere, beste garai baten, 2017 urten, Goierri Balei elkartea hemen bertan sortu genuen. Enpresen arteko elkarlanaren ondorioz proiektu asko garatzen nahi ginen, eta ikusten genuen momentua zala guzti horri forma emateko. Eta hemen argazkian ikusten den bezala, 33 enpresekin, hasi genuen ibilbide hori, Goierri Balei da Goierriko
enpresa industrialen elkartea, eta goiekik egiten duna da dinamizazioa eta koordinazioa. Gaur egun 72 enpresa daude, Goierri Balein, Goierrin dagoen enplegu industrialaren 80%, gutxi gora bera, suposatzen dute, bai Janpo eta bai Ingetean, Indar, baita ere talde honetan daude, beste enpresa nagusiekin eta enpresa txiki askorekin batea. Lehengo urtea, guretzako ere berezia izan zen, 5. urteurrena, Goierri Balei elkartea sortu zanetik, eta aprobetxatu gendun, 5 urte horietan egindako ibilbide horren balorazio bat eta reset bat egiteko, ez? Aprobetxatu gendun, 5 urte inditugu, baina hemendik aurrera zer. Eta hausnarketa horren ondorioz, erronka berriak definitu genuen. Erronka horiek lehendik batzuek bazeuden, baina erdi-erdian ikusiko dezute, gaur hitzaldi honetan aipatuko dan gaietako bat, ez? Pertsonak edo talentua, gero argituko dugu zer dan hori dana. Enpresek behin eta berriro esaten digutena da, bertan dagoen talentua prestatu eta mantendu barra daukagu, baino baita ere etorkizuna begira beharrezkoa izango da jendea erakartzea, talentua erakartzea. Nola egingo dugu hori? Gero nik galdera hori ere enpresei botako diet. Kokatzeko pixkat Goierriko datu sozioekonomiko batzuk. Guk ikusita erronka hau bazetorrela, planteatu genuen Foru Aldundian azterketa sozioekonomiko bat egitea. Batez ere, azkeneko urtetan hainbat datuk aldatzen jundia, pandemiak ere eragin handia izan du, eta pentsatzen genuen, datu batzuek edukitzea ona izango litzakela enpleguaren egoera eta batez ere lan merkatuaren egoera aztertzeko. Azterketa hau Prospetik Herrerakundearekin egiten dugu, Foru Aldundiak babestuta, hasi besteik ez dugu egin, baina saiatu naiz hortik datu batzuk ateatzen, ikusteko baliagarriak izan daitezkeen testu inguru bezala gero enpresei hitza emateko. Batetik, Goierrin biztanleria azkeneko urtetan igotzen joan da, bai Gipuzkoan eta bai Euskadin bezala, baina bai ikusten dugu hor berakada bat eman zala pandemiaren ondorioz. 2020-tik 2022 hor jetxiera bat izan dugu, 54.000 eta 500-etik ia 54.000-ara jetxiera, eta oain espero dugu poliki-poliki hori berriro tendentzi hori hartzen joatea. Sexuari dagokionez ez dago aldaketa handia horiek, erdia eta erdia. Erdia emakumezkoak, erdia gizonezkoak. Zertxo bait gehiago gizonezkoak, kuriosoa da, zatik bai Gipuzkoan eta bai Euskadin, bataz bestekoa justu kontrakoa da. Baina egia da hemen betik, sektore industrialarekin edo zerikusia izan duen, baina gizon gehiago egon dira emakumezkoak baino. Adinari dagokionez, ezaguna da, azkenen gizartea zartzen dijoala, eta horrekin eskualde honetan ere, erdia baino gehiago, 24 eta 64 urte tarte horretan. 65tik gora dauden taldeare haunditzen dijoa, poliki-poliki, eta zorionez, Goierrin, alderatuz Gipuzkoarekin eta Euskadirekin, gaztetxo gehiago ditugu. 19 urtetik berako 121 daukeu, eta Goierrin eta Gipuzkun gutxigo da, portzentai hori. Eta hau oso erlazionatuta dago urrungo transparentziarekin, eta da immigrazioa. Goierrin, zorionez, lana badago, eta normalean lanak zeiten du, mugimendu migratorioak lana dagoen leku horietara mugitzea. Orduan, Goierrin etorkin asko jasotzen nahia, azken urte hauetan, eta konparatuz bai Gipuzkoa eta bai Euskadirekin, 14ko tasa bat daukago, gutxi gora bera, bataz beste, Goierrin, Gipuzkun 8 eta Euskadin ere 8. Beraz, datu horrek zesaten du, jendea kanpotik etortzen nahi dela, eta umeak eta aurrak ere badituztela, eta horrek ere egiten du gazteri hori hemen egotea. Nondik datozkigu? Erdia Europar Batasunetik, asko Rumaniarrak, Afrikatik 122, Amerikatik 115 eta Asiatik 8. Eta gero, beste herrialde batzutatik, gutxigo batzuk.
Herrika, datu hau ja zarkituta geratu da, zatik da 2021koa eta ja 2023kok ja badauzkeu. Eta egia esan, gora doa. Hemen ikusten dugu ordizi baten 18%, ia 19, 2021 etorkinak ziala, Beasain baten 13,6, Zaldibi baten 15% eta Lazkao baten 12%. Gaur egun ja kopuruak igo india, ordizin 20 baino gehiago da. Ordizin 2000 kanpotar baino gehiago daude, kanpotar jatorrikoak, Beasainen ere bai. Orduan, bueno, ikusten da tendentzia hori mantentzen nahi dela eta areagotzen ari dela azkeneko urte hauetan. Beste datu batzuk, eta hauek ere oso erlazionatuta daude enpresen jarduerarekin. Azkenen, zorionez, enpresa industrialek lanpostu kalitatzezkoak dituzte, eta horrek egiten du bataz besteko errentak ere altuak izatea. Bai Gipuzkoan gainetik eta bai Euskadin gainetik gaude, renta per capita media edo esaten dena. Eta produzio aldetik zesanik ez, askoz ez altuagoa. Azkenen enpresa industrialek ematen digutena da, Produktu Interior Bruto per capita pertsonako Goierrin 51.000 eurotan egotea, Gipuzkoan 34.000 eta Euskadin 33.000. Beraz oso goratik gaude. Hauek, datu hona dira. Okupazio tasai dagokionez, hasieran ez nuen jarri behar, baina gero jarri dut gai bategatik. Zatik ikusten da zer nolako arrakala dagoen gizonezko eta emakumezkoen artean. Tasa aktibidad edo aktivitate tasa 40% da, gutxi gora bera, Goierrin, Gipuzkoan eta Euskadirekin ez dago diferentziarik, baino hemen bai dago diferentzia gehiago gizonezkoetan eta emakumezkoetan. Emakumezkoetan 40% da, Gipuzkotik bera, eta gizonezkoetan berriz 40%. Gipuzkoan eta Euskadin baino hobea. Eta horrek, zer ikusi handia dauka jarduerarekin, jarduera industrialarekin. Eta, datu esanguratsunan eretzako da enpleguaren ia erdia industria sektorean dagoela. Hau konparatzen balin badegu, bai Gipuzkoakin eta bai Euskadirekin, datu izugarria da. Gipuzkoan 21% da, hemen 40%. Eta Euskadin 18%. Orduan, industriak enplegu asko sortzen du, eta ez bakarrik portzentaian, baizik eta 2009 urtean 9.000 lanpostu zeuden industrian, eta 2021an 10.000. 2023an ja 12.000 ingurun gaude. Azkeneko datuak ditugunak, gero ikusiko dugu, 12.000 lanpostu industria sektorean. Zerbitzuetan berriz kontrakoa. Lanpostuak sortzen nahi dira, baina konparatzen badegu, bai Gipuzkoakin da, bai Euskadirekin, hortik bera gaude. Portzentaia 40% batean dago, eta Euskadi baten 75% eta Gipuzkoan 70%. Horrek esan nahi du, oso sektore potente daukagula, Goierrin industria, eta gero ikusiko dugu, ze zailtasunak dauden, perfil kualifikatuak aurkitzeko gure enpresetan. Guzti honek ze ekartzen du, langabezi tasa bajua izatea. Egi esan, bai Euskadin da, bai Gipuzkoan langabezi gutxi daukagu, baino bereziki Goierrin gutxigo, 7%. Baino hemen berriro ere, desberdintasun asko aurkitzen ditugu emakume eta gizonezkoen artean. 5% daukagu gizonezkoen artean, hau da, ia ez dago langabeziarik, eta emakumezkoetan berriz bikoitza da, 10%. Beraz, hori da baita ere gai bat, aztertu beharrekoa. Eta adinai dagokionez, ez dago desberdintasun handirik. Bai ikusi dugu azkeneko urte hauetan, eta batez ere pandemiatik honea, 55 urtetik gorako langabetu gehiago ditugula eskualdean. Horrek agian lanketa berezi den bat ere eskatuko digu etorkizunean. Eta ikasketai dagokionez, langabezi gutxi daukagu, baino daukagun langabezian dauden pertsonek ikasketa maila bajua daukate edo ez daukate ia ikasketarik. Hori ere, industria sektorean sartzeko garaian arazo bat suposatzen du.
Eta kontratazioi dagokionez, esan dizuten bezala lanpostuak sortzen nahi dira, sektore guztietan, eta hau edia hilabetero zenbat kontratazio ematen dian Goierrin. Gutxi gora bera, bataz beste 500 bat kontrato egiten dira Goierrin hilabetero. Egia da hauetako asko estazionalidadearekin eta zerbitzuekin zerikusia handia daukate, baina datua ona da, positiboa da, eta horregatik sartu dut. Eta beste datu positibo bat, lehen esan dizuetena, gaur egun, 2023 urten, enpleguen dauzkagu 4.000 eta 4.600 enpresa, Goierrin, enpresatan dana sartzen dugu. Enpresa hondik, txikik, autonomok ere jarduera ekonomikoa daukate, eta enpresa bezala sartzen ditugu. 27.000 lanpostu, eta horietatik 12.000 baino gehiago industria sektorean ditugu. Datue, ikuste zuen bezala, enpresen 10%, hau da, 459 enpresek sortzen dute enpleguaren ia erdia. Orduan, daukagu enpresa handiak, batez ere industrialak, bataz beste lanpostu asko sortzen dituztenak. Ratioa 27,5 da industria sektorean, enpresako, eta zerbitzuetan berriz 3%. Orduan, diferentzi asko dago, enpresa industrialak izan edo bestelako enpresak. Eta amaitzeko datu batez hain ona. Euskadi mailako datua dira, afiliazio datua dira, hau da, gizarte segurantzan afiliatuak dauden pertsonen datua dira, eta adintarteka. 20 urtetik hasi eta 65 urte arte zenbat pertsona ditugun afiliatuta. Eta ikusten dugu, hemendik 5 urtera jubilatzear 65ekin jubilatzen uzten badigute, jubilatuko dien pertsona hoien erreleboa gaur egun ez dago bermatuta. Gaur dauzkagun kopuruekin. 2027arako aurrikusten da 23.800 pertsonako defizit bat egongo dela, Euskadi mailan, 2032ako 55.000 pertsonean defizit bat, eta 2037ako 65.000 pertsona beharko dira erreleboiek eman alizateko. Beraz, hau ere, gero enpresekin kontrastatuko dugu. Eta berriro bueltatzen naiz Goierri baleira eta enpresek markatu dituzten erronka hoietara. Eman dituten datu guzti hauekin, panorama nola ikusten dugu. Enpresek guain beraien ikuspuntua emango digute, hau izan da pixkat makro esan dezagun, datu makroak, eta guain guazen enpresa bakoitzaren errealitatea ezagutzera, aurrera Josik aurkeztuko digu injeteamen egoera, eta ondoren Jurgik aurkeztuko digu Anporena. Eta gero, hiruok esiko geha, eta nik 2-3 galdera baditut prestatuta azaldu dizkizueten datu guzti horien inguruan, baina zuek ere galderan bat edo egin nahi baldin bazute, mesedez egin. Eta nire aldetik hori eskerrak eman, eta zuen txanda. Eskerrik asko. Hasteko, hitzaldi honekin, eta eskerrik asko, lehendabizi konbidapena gatio. Nei gustako litzaidak lehendabizi bideo bat jarriko izuet, azken finean, indar ezautzen deun izen horrekin gaur egun zer egiten duen. Baitare, aspaldin, hemengo zaretenak eta ikutsikotzen duten, horko letreroa biztan dauna injetean dala gehiago, gaur egun, guain dela 25 urte pasatxo, injetean indarrei lagundu zion bere momentun, aurre ateratzen, bere garaiek, izan zilako. Gaur egun, gehiago gare injetean bezala indar baino, baitare, injetean izena beak, indar asko dauke mundun, baina injetean da zabalago eta hundigoa. Orduan bai guatzela pixka, injetean izen horrekin lotzea gai guztik produktua ez, makina ez, indar jarraituko do,
baina bai izen bezala eta geroztagigo entzungo deu injetean. Horun, bideoa jarriko izuet eta pixka da, bai indarren barrun zeiten deun, gaur egun, eta bai injetean guztie zer den. 4 minutu 10, asko, 4 minutu rapiko, pixkat ikusi alizateko. Ingeteam es un grupo tecnológico especializado en el diseño de electrónica de potencia y de control, generadores, motores eléctricos y bombas sumergibles Indar e ingeniería eléctrica. Complementa su oferta con servicios de operación y mantenimiento en plantas de generación de energía. Desarrolla sus productos en 4 sectores principales: energía, industria, naval y ferroviario, buscando optimizar el consumo energético y la máxima eficiencia en generación. La innovación tecnológica y el compromiso con el cliente son el motor de su crecimiento, desarrollo y liderazgo. Un motor que funciona a pleno rendimiento, que expande su conocimiento y tecnología en todo el planeta. Ingeteam está presente en el mundo. Miles de trabajadores que operan en Europa, América, Asia, África y Oceanía. Entre los centros de trabajo de Ingeteam repartidos por el mundo, contamos con las instalaciones de fabricación de Estados Unidos, Brasil, India y España. En la fábrica de Indar producimos máquinas eléctricas, motores, generadores y bombas sumergibles. Las instalaciones de Sesma en Navarra están especializadas en la fabricación de convertidores de frecuencia para generación eólica y fotovoltaica. Ingeteam invierte más de un 5% de sus ventas en I+D y cuenta con importantes patentes. Ese esfuerzo se concreta en productos innovadores que son probados en nuestros laboratorios de alta potencia para convertidores de frecuencia y máquinas eléctricas en su fase de prototipo. Estas instalaciones permiten pruebas en condiciones reales de hasta 30 megavatios en 30 kilovoltios. Desarrollamos convertidores de frecuencia en baja y media tensión, cubriendo un amplio rango de tensiones y potencias. Fabricamos una amplia gama de máquinas eléctricas y bombas sumergibles Indar diseñadas específicamente para las aplicaciones energéticas, hidroeléctricas, eólicas, ciclos combinados, navales o industriales. Y aportamos sistemas de automatización para ofrecer soluciones completas en los procesos de los sectores en los que operamos. Ingeteam aplica sus productos en los sectores energético, industrial, naval y ferroviario. Nuestros conjuntos de convertidor de frecuencia y generador eléctrico son parte fundamental de los generadores eólicos y de las centrales hidroeléctricas. Poseemos una amplia gama de inversores que se adapta a cualquier tipo de instalación fotovoltaica. Apoyamos la movilidad eléctrica con los postes de recarga más avanzados. Ofrecemos servicios de OIM, operación y mantenimiento en plantas de generación renovable. Nuestros desarrollos en Smart Grids se orientan a la electrónica de potencia aplicada a la red eléctrica y a la automatización de subestaciones. Desarrollamos proyectos de ingeniería eléctrica y de automatización en el sector siderometalúrgico, minería y oil and gas. Aportamos soluciones completas de generación eléctrica, propulsión eléctrica y control en buques altamente especializados como dragas, buques de apoyo offshore o buques oceanográficos. Suministramos soluciones integrales de tracción y control y sistemas auxiliares embarcados en las cabezas tractoras. Trabajamos en sistemas de recuperación de energía proveniente de la frenada regenerativa para su devolución a la red eléctrica. Lo más importante para Ingeteam es el compromiso de innovación, calidad y satisfacción con el cliente. Avanzamos en la integración de la responsabilidad social corporativa. Disponemos de un servicio dinámico y personalizado que cubre todas las fases y puntos de contacto entre Ingeteam y los clientes.
Tenemos soluciones individuales, adaptadas a cada cliente y cada persona, porque son nuestra razón de ser. Ingeteam, ready for your challenges. Bueno, eta guain hau dena lotu con el talento. Osea, nik uste nahiko garbi ikusten ara ze behar dan gaur egun enpresatan, no? Enpresatan. Aurrera pixka, bueno, hau da pixka berdintxu, baina zeatan. Baina, bueno, azkenen talentue, no? Zerran talentue eta nola bilatu behar duen talentue eta nola mantendu behar duen talentue. Ba, bueno, lanketa zaile da, gero ikerrek eman ditun baita ere datu zailtasun gehiago ematen dizku, zeren, bueno, egie da poblazioa gerozta gutxigo dago, egie da enpresatan gerozta lan kualifikatu bat gehiago dago, eta horren gare enpresan tarten burruka baten, no? Talento horren bila. Horren importantea da ze eskaintzen dugun, no? Zeren, hasieran inbarra gukeu, pertsonarakarri, aurreneko pausoa, eta gero mantendu. Eta gaur egun, nahiko lan, no? Indarraldetein, azken finean ze nahi deun, ze eskaintzen deun, garapen pertsonala eta profesionala, zaten dut, talentoa erreten ditu eta mantendu, mantendu, baina bat ere lagundu talento gehiago izateko, zeren enpresak ez geldi egoten. Enpresak aurrera dihoazte, merkatu aurrera dihoazte, eta gu guaz pixkat a reacción, más que a prevenir, no? Esatean bezala baita ere. Atzetio jutengia asko. Hoi, baita ere, gero komentako edo baita ere pentsatzen dut, baina azkenen baita ere, hezkuntzan aldetio, goizago hasi beharra daukeu, nundik nahi deun jendea jutea, no? Gazte bere ikasketak nundi bideratzea. Baita ere, talentoi irakarri gago izateko. Eta gaur egun, gaur bezala, no? Gaurko zeon, batxillergontzako zuzenduta baita ere, ez dakit noroi dagoen edo ez, tetik uste nola, baina lanketa hori hasi barra baita ere, no? Bai DBH-en daren jakin barrauko ez enpresadaren ingurun, noa jundezaketen, ze proiektu daren enpresa horren mailan, gaztetasunekin ere kanpoa juteko proiektok internazionalak, gaur egun globalizazio baten bizigia, eta hori onartu barraukeu. Indarra didez, gaur egun, hemen 8 pertsona baino, talde handi bat baino gehiago, famili bat eta izan nahi den. 8 hemen behasainen bat baitare dauzkeu este bi plantatan, Segorben eta Milwokin daukeun planta, azken finean. Baina, bertatik 800. Eta aurretik esan duen bezala, 4.000 eta gehiago dagoiketean hemen, horren baita ere askotan, proiektu asko dare talden bertan lantzeko, no? Proiektu berri, gazetzako, eta, aukerak izaten die. Baina ez da bakarrik eskaintzen dugu, zer bilatzen dugu baita ere gu gaztengan. Batez ere jarrera eta bokazioa. Bokazioa gutzako oso garrantzitsue da. Bokazio azkenen gustatu behar zaizu ze egiten dezun, gustatu behar zaizu nola egiten dezun, eta hoi oso garrantzitsue ikusten dugu. Eta gero baloreak, no? Azkenen pertsona balorea jartzen duguna, no? Errespetua, zintzotasuna, gizarten konpromisoa, langile giza garapena eta profesionala. Bitan, talentoa mantenduko dugu gau joiek garatzen bali maitugu. Eta gero baita ere, nola jokatu, no? Como ser, zorrotza, profesionala, eraginkortasuna behar dugu. Eta gero, azkeneko dago, baina importantena, bezerok. Bezeroi gabe ez dugu gauza lortuko, eta bezerok atenditut, eta egon barrie eta sentitu beharrie. Bezero baita ere ikusi behar da ze behar duten, eta gai izan barraukeu erantzuna bat emateko, hortako talentoa behar dugu. Aurreratu beharra dau bezero ze behar duen jakitea. Gero, hor zeon galdera bat, no? Talento kudeaketaren ardura duten pertsonan perfila. Hau hola ikusita esaten du, gizabalia... Ez, enpresa baten talento kudeatzea denak tokatzen zaigu.
eta batez ere ardura bat daukeuna. Indarren, injeteamen indarren, gehiago, zeren azkenen, gizabaliaretik bai daukeu bizio global. Asko zobe da, bertako bizioa, bizitzen duen pertsonana, arduradune, ze potentziala dauken pertsona horrek, zen gauzak egiten ditu, eta hori da gauzatzea. Baina, alata guztiz ere baita ere, gure aldetik gaitasun duke, barruko harremanak administratzeko, hautatzeko, importantea, hautatu, eta planifikatzuk gaitasuna. Enpresan garapena barrak antzematea. Antzeman barraukeu ze behar deun, ze talento behar dugu gaur, eta hemendik denbora batea, aurreatu barraukeu. Trebakuntza eta prestakuntza importantea da. Batzuta, pertsona bat esaten duen, talentoa reten ditu, bai, baina talentoa reten ditzako ere erramintak eman berzaizkio, formakuntza eman berzaizkio, aukerak eman berzaizkio. Talentoa kudeatzeko eta erakartzeko programa bat egitea, langileen gaintasunak neurtzeko mekanismoak ezartzea, nola diseinatu garapen ebaluatzeko sistema bat, oso importantea, gero ere ikusiko dugu konpromitzon, badau komunikazioa, oso importantea da, bai langileen arduradun tarten, azkenen erra esaten dana, evaluación del desempeño, baina hori da laguntzeko. Osea, die hitz potenteek eta, nik uste Goierriko enpresak asko guan dio garela gauzak iten, baina nivel guztita ez gala jatzen, eta hori oso importantea. Eta gero gitzabaliatik, batez ere taldeko arduradunei laguntzea pertsona horiek koordinatu eta kudeaketan. Talentoa esaten deunen daula enpresa baten eta batez ere enpresa honditan, gaitasun auki barraukeu jende hori moitzeko, polibalentzik eta horrekin godo talento hori aurreratzea eta guztu egotea, eta pertsona parte sentitzea lortzatik. Horrekin lotuta, lehen komendatu detena, bazkenen banakako garapena elkarrizketak, desempeño hortan. Gu dauzkegu 10 kompetentzie, ez die aurreneko edo 10 komunikazioa, trabajo en equipo, orientación a resultados, cliente, hau dena garatu beharra dau, baina hau behar da sistematizatu eta probatu hau, elkarrizketa horiek jakiteko baita ere zein dien bai enpresan beharrak eta bai langileek zen nahi don, noa ju nahi don, nola atzi dezaket nik hemen. Gero baita ere, guk enpresa bezala, lehen bideon ikusi dugun bezala, gizarte erankizunarekin lerrotuta gale. Garapeno irakurrenko 10 atal dauzkeu, denak lotuta salud y bienestar, educación de calidad, igualdad de género, pixka 10 atal, eta ingurunekin, asko, gure lan hau da, ingurunea, elektrifikazioa. Eta, baita ere, jarri nahi nuen eber, talentoa eta gero Jurgik ere uste komentatuko dola, ze perfilek eta behar deun. Batez ere, gaur egun hau dien, zeren aldaketa baten gare, ingenieritza maila importantea da, ez bakarrik, baita ere beste batzuk. Baina bai egie da, Goierri momentu hontan, ingenieritzak asko demandatzen nahi dira. Asko demandatzen, aigia. Eta baita ere, rotazio handi dare, eta nik uste hemen dikun beharraukeula, baina ja arazoa gaur daukeu, horren zeiten dugu gaur. Zeren gero esango da, batxillergok eta DBH-kok, eta baina hemen dik 10 urtea. Baina hemen dik 10 urtea ere, ez daukeu argazki bat, ze gertatuko da hemen dik 10 urtea, ze beharko da. Ingenieritza, lizentziatuk, perfil tailerreko, ze nola, mekanizadorek, robotikak, ze beharko deu, Eta gero, guk, baita ere daukeu gure pagina webbea, eta sartzen balima zeatea, ikusiko zu, gehiena ingenieritzea dela, injeteamene bai, gehiena.
baita ere beste kasu, gulengo urtean kontratatuko genuen 38 langile eta horietatik 28 ingenieritzak eta beste 10 izango ziren perfil, formación profesional. Hori da gaur egun beharra. Etorkizuna, ikusiko dugu. Nola da. Nun sartu, ingetean dauke bere horrie, bazken finean baita ere, hor ikusteko ze behar daren, nik uste baita ere, gazten bali madia baita ere, enpresatan ze behar izaten dien, idea bat baita ere emango die, ze ikasi dezaket, ze egin dezaket. Eta nik uste, bide bada, no? Bide bada. Eta, ni talentona, zer da talentoa, netzako talentoa dena da. Talentoa dena da, hitz potxolo, juri komentau genuen baita ere, eta talento dena daukeu. Jakin behar dugu nola bideratu talentoi. Eta nondi nahi dugun. Nik alde batetik baita bideo jarrikoet, hanpon aurkezpena egiteko. Bideo ondoren, PowerPoint bidez, baita hanpon aurkezpena egingoet, baina, reflexio egiten ez nahi hartuko talentu tematan, eta hori, gero elkarrezketan ataleako laukoet, bai dazkun beharrak, indik ikustitun torrilikeen behar orokorrak, genero ikuspegitin nola ikustitun gauzek, eta hor, bideo aldetik hasiko beha, eta gero beste aurkezpena basako naiz. Egun berri bat argitzen da AMPO unibertsoan. Exigentzia maila geroz eta altuagoko energia industrian mugitzen gara, teknologia maila altuko soluzioak eskainiz. Zerbitzu eta industria zorrotzenetarako balio teknologiko altuko balbulak diseinatu eta ekoiztuz, eta balio erantzi altuko balbula, bomba, itsaso eta energia sorkuntzarako osagai amaituak eskainiz. AMPO eta Poian bezalako bi proiekturen arteko bateratze maitza da AMPO. 1964an ibilbideari ekin eta 1971 urtean batu ziren proiektuak. Gaur egun, 3 negozio lerro ezberdin dauzka. AMPO Poian Valves. Gas naturala eta petrolioa, kimika, petrokimika eta mehatzaritza sektoreetako aplikazio zorrotzenetarako balbulak diseinatu eta ekoizten dituen mundu mailako liderra da. AMPO Servicek, bestalde, bezeroen beharrei berehala erantzutea bermatzen du munduko edozein lekutan. Ekipamenduen aukeraketan eta euren martxan jartzean laguntza teknikoa eskainiz, aurre ikusitako mantentze lanak eta mantentze lan preventiboak burutuz, formakuntza emanez. AMPO Foundry, aldiz, fundizio bat baino gehiago da. Balio erantzi altuko balbula, bomba, itsaso eta energia sorkuntzarako osagai amaituak eskaintzen baititu. Izan ere, 4.0 mekanizazio zentrua dimentsuak baitauzkagu eta baita estaldura teknologia berritzaileenak ere. Altzairu erdoil gaitz eta aleazio altuko galdaketan 50 urte baino gehiagoko esperientzia daukagu. Horretarako, ekoizpen lerro eta teknologia ezberdinak dauzkagularik. Are bidezko moldeaketa zeramikoa, odi zentrifugatua eta SCC, gure mekanizazio zentroa dimentsu eta estaldura teknologiekin batera. Hau guztiaz gain, gure boladun balbulek, globo, konporta, erretentzio eta tximeleta balbulek, eta har, switch eta angulo balbulek, erabateko fidagarritasuna eta segurtasuna eskaintzen diete lehen mailako bezeroei. Eta guzti hau, modu ezberdin batean egiten dugu, pertsonetan oinarritutako harreman estilo batekin taldean lan eginez, konpromiso irmoz, etengabeko komunikazioarekin, parte hartze aktibo batekin, etengabeko formakuntzarekin, sormena landuz, berdintasuna aintzakotzat hartuz. AMPOk bidezko giza garapen iraunkorrean sinesten du, kirola sustatzen dugu gure kirolariak babestuz, inor baino hobeto ordezkatzen dituztelako gure baloreak.
Ingurumenarekiko konpromisoa ere badaukagu, gure aktibitatearen eraginak murrizteko apustu eta estrategia sendoekin. Eta kultura, heziketa, formakuntza eta elkarkidetasuna ere sustatzen ditugu. Asko gara eta hazten jarraitu nahi dugu. Idiazabalgo gure instalakuntzetatik, Indiako plantatik eta gure mundu mailako sare zabala zalbideratuz. Lehen mailako soluzioak eskaintzen ditugularik. Gure bezeroak dauden toki guztietara helduz, behar gaituzten lekura. AMPO. Commitment made of steel. Eta bideo honen ondoren, ia pasako nahi, detaile gehiagin, PowerPoint bidez azaltzea, AMPO zergean, eta, ze prozesotan gauden, eta, zehaztasun gehiagin azaltzea azken finin, AMPO zertan, ez? Kooperatiba geha, zer baino lehen, hori bai, bereziki mundu energetikoa bideraute gaude, ingenieritzako soluzioak eskainiz mundu energetikoa, ez horrea bakarrik, gero ikusiko dugun bezala, eta gure nitxo printzipalak, gure merkatu printzipalak izango lehizke, balio erantzi altukuk eta exigentzia altuko sektorik izango genuke, ez? 1000 pertsona geha, mundu zehar, 5 fabrikazio planta dauzkeu, azalduko ditutenak, 3 negozio unitate dauzkeu, 60 herrialde baino gehiotan gaude, 175 milioi euro inguruko fakturazio joan gabiltz, ikusten zuen bezala esportazio maili oso altu da, 1,8 innovazioa fakturatzen duran 2 inguru destinatze dugu, eta 60 urte dauzke gaur egun AMPOk, datorren urtin 60 urte ingoitu AMPO sortu zanetik. Gure bezero nagusileek mundu mailan dauden enpresa energetiko nagusileek die, batzutan zuzenien, eta gehienetan ingenieritza bidez saltzen jo. Ezagunen entzunak, zuek esatu ditzak zuenak, BP, Shell, Repsol, Total, Petronas, eta abar luze bat, ez? Eta, ze eskaintza ditugu, ze mundutan gabiltz gu. Alde batetiken, balbulagintzatik gaur egun oso ezagun. Balbulagintza esate deunin, sektore ezberdinetako balbulak, betire nitxo exigente horietan, alde batetiken, karbono emisio bajuko sektoretan saltze dugu, bereziki gas naturaliko mundun fuerte geha. Eta gero hortik aparte, baita begi bat jarrite daukeu, transizio energetikoa behire, hidrogeno, biofuel, kaptura karbono eta bar. Beste sektore bat gaudena, upstream izango litzeke, estrakzioetan, bai lurretik eta bai urazpilen, refino mundune bai, kimika, petrokimika, mineria, horiek izango litzezke sektore nagusiunenak balbula munduen. Ondoren, balbula batzun, presentazio batzu dauzkez, baina horiek azkar pasako ditutez luzatzeatik, gure balbula ezberdinek, hau adibidez gaz naturaliko horreko eititugun balbulak, hauek urazpilen profundida ondira eta presio ondira eta lan iteko prestaute duen balbulak, zakur, refino, kimika, petrokimika, mineria, beti lehen komentatu duten helburu horrekin, sektore exigentea da eta balio erantzi altuko sektore eta destinauta esango denuke. Orain arte enpresa oso mekaniko izen gehala, gaur egune bai, baina gero eta gehiago digitalizazio gaietare gero eta gehiago enfokatzen egiala. Eta hortik aparte, beste soluzio bat eskaintzen duguna eta indarra hartzen nahi dena da zerbitzue. Lehen zen dut, produktu mekaniku bai, digitalizazio bai, eta gero negozio unitate bezala indartzen egea zerbitzua. Zerbitzu zate duen da, bezeru behar dituen zerbitzuek, atzerreien, izen daitezke asistentzi teknikuek, repuestuek, formakuntzak, mantenimentuek, orduan, bai lan hauetako eta gainuntzine dagoen esportazio mailikin, bai AMPOn oso beharrezku, bai atzerrire bidaiatzeko prestutasunen beharrezku da, eta inglesan ezagutzare beharrezku da posto oso askotan. Eta gero laugarren soluzio, hirugarren unitate negozio izango litzeke fundizioa. Fundizioa esate deunin, izango litzeke aldeatik fundizioko prozesue, baina gaur egun mekanizauko planta potente bate badaukeu. Orduan, produktu batzuk fundiziotiken
gero mekanizatu eta zuenin saltzitugu, eta beste batzuk kanpotik ekarri, inkluso forjaut izin lehikebe, eta mekanizazio bide saltzitugu. Orduan, mekanizauko postutan dare, persona asko dauzkegu. Ze gaitasun dauzkegun, merkauko beharrotei erantzuteko, labur esan da, ekipo multidisciplinar bat daukeu, ingenieritzako oso orientazio altukin, lehen Josik izan duen bezala, gure kasun ingenieritzak pisu handi dauke, eta hortik aparte, kolaborazio estu daukeu, bai gure bezeroen ingenieritzakin, zentro teknologikokin, unibertsitatekin, eta barrekin. Eta baita, dauzkeu banko probak, punta-puntako banko de probak, azken finin, komentatu den bezala, sektore oso exigentetan lan ite deulako, eta merkatun jarri aurretik balgulak eta gure produktu balidatzeko beharrezko dalako. Eta beste gaitasun bat daukeuna da, fundizioa daukeu, hori lehen esan duten bezala, eta fundizio horrek albideratzegu bestea beste, materialetan da ezagutza altu batek utzie, 30 urteko esperientzia daukulako bertan. Mundu mailan nun gauden, hauek Idiazabako plantak die, eskubidaldin da ona fundizioa eta mekanizoko planti izango litzeke, eta ezkerraldin balbulana, gure oinarrile bertan dago. Indian beste planta bat daukeu, 300 y pico personakin. Arabia Saudin Igaztik beste planta bat daukeu, eta Kazajistanen azten egia. Eta, etorkizunea bire zegi dalerro ze linea estrategiko markatzitugun, alde batetiken, nitxo exigente horietan, bezeru behar ditun zerbitzuk, balio erantzia altuko zerbitzuk ematen segio jarraitu, bezeru behar duen leku neon, lehen esan duten bezala hartako beharrezko daukegu, jendie preste doti atzerrire juteko eta hizkuntzan da ezagutzie, inglesan ezagutzie, ilegalde hori beste egiten, beharrezko da. Bezeru gertu dute hori alde batetik da planta industrialan bidez, baita zerbitzuko asistentzi teknika eta garren bidez, eta baite komertzialki, bai gure komertzialak, agente delegau eta sare komertzial guztien bidez. Torkizunea behire baita, begi bat ja transizio energetikoa behire uki berdu, hau da gaur egun dauzkeun energi iturriek betireko ez izango, hor besteak beste hidrogenoa behire eta garba gaude, hidrogenun kasun Euskal Hidrogeno Korredorin gaude, Europako Aliantzan ebai, eta gainuntzeko gaietare adio merko dut transizio energetikun baitan. Beste puntua lehen esan detena, oso enpresa mekaniko izen gehan arren, uste enpresa da nahi, eta etxine bai, eta gaiu gehiago dauzkeulako teknologikuek, teknologire eta digitalizazioa egokitzen joan beharko dugu, bai, gehu barrun dauzkuen prozesutan eta baita merkauen saltzitugun produktutan ere bai. Hortik ene, etorriko bai persona beharrak eta barrun dauzkeunak egokitu beharrak baita prozesu horieta eta ezagutza horieta. Diversifikazio jarraituko dola ere bai, hori dudei gabe, berezik hau fundizioa behire da, alegi gaur egun dauzkuen prozesuna aparte, hainbeste dependentzia ez egitzeko dauzkenetatik diversifikatzen jarraituko dola, eta guretzako oso importanti da, gure garapena eta garapena bai, baina bailari eta eskualdin garapenakin bai. Hori da nauztartute, horre aguti da, gu dauken erronki eta gu dauken helburue. Eta hori izango litzeke, ekarri eten aurkezpena, eta talentun tematan ustez, komentago ditugu gainuntzeko temak. Josi eta Jurgi, nik bi gai atako ditut, zati batez ere gu guain nola egean goiekitik datu guztioek biltzen eta datu horien guztion ingurun hausnarketak egiten, guretzako oso garrantzitsua da kontrastea enpresekin. Zati batzuk gauz bada datuk, baina gero beste gauz bada errealidadea. Enpresak bizi dezuten errealidadea, ez? Eta, hain justu guain galdetegi bat prestatu dugu eta Goierriko enpresa askotara bialtzen egia, ez bakarrik industrialetara, beste sektoretako enpresetan ere jakin nahi dugu, ze arazok dauden eta ze etorkizuna begira, ze aukerak dauden. Eta, ikusten dugun gai bada, danak hitz egiten dezue pertsona kualifikatuta, ez? Talentua, pertsona kualifikatuak, kontratatzeko arazoak, eta ikusi ditugun datun arabera,
ala dirudi ez, arazoak egon daitezkela. Hoi nola bizi dezutetatik, azkenen perfil berdinengatik aizea burrukatzen, nola bizi dezue hau dana enpresetan? Bai? Bueno, a ber, nik bai izango nuke, bat kanpotik nola bizi deun baino lehenengo gauzi, barrukuk okitzen da eguneratzen joan berdeula da. Azkarri joen mundue, lehen komentatu dute bezala, digitalizazio temak gaur egun ja postu danetan eta perfilanetako postutan da datoz, horren lehen barrukuk formatzen eta kualifikatzen joan berdeu. Eta behin hori indagun, nola jutekean kanpoa bileo, nola lotze deun, aldan bezala, garbi izan da, eta... Nik uste aldan bezala eta azkenen enpresa erakarri bat saiatzen, iten eta demostratzen. Baina egie da, gaur egun dago demanda gehiago, baina hor gare borruka baten. Nahiko lanakin. Pentsatze, bai urgi eta bai enpresa bestetan eta nahi bezala, azkenen nola eman bulta horri, erronka horri, nik askotan esaten ematen du gaur egun enpresatako gizabaliabidek konpetidore gehala. Hanpo eta indarez geha konpetidore, baina jendentak eta nahiko lanakin. Horrekin lotuta eta berriro azaldu dituten datu horietara bueltatuz, tradizionalki Goierripetik industria eta ematen do gizonezkoen lanpostuak, ez? Datu batzuk atea dituzatik izugarri irutze zait. Bakizue emakumen ze portzentaiak egiten ditun STEAM bokazioekin zer ikusia dituzten ikasketak, hau da, zientzia, teknologia, ingenieritza eta matematikak 15%. Emakumen 15%ak bakarrik egiten ditu ikasketa horiek. Eta gizonezkoetan berriz 40%ak. Eta unibertsitatetara juten malimagea, ja ingenieritza batea, matrikulatuta dauden 23% bakarrik dira neskak. Eta lanbide heziketan 9% bakarrik, ez? Orduan, hor ematen deo badaukagula, ez? Aukera bat gauzak egiteko. Eskualde mailan Goierri balein ere gai hori atatzen nahi da, enpresen artean, baina zer gehiago egin dezakegu, ez? Guk eskualde bezala, enpresekin, ikastetxekin, ze aukerak ikusten dituzu zerbait egiteko? Ez utzi batxierrean arte, baizik eta aurretik ja hasi, baiaratze behar don, ze tipu enpresa daren, zeren egia da, lan gehienetan bai emakumek eta bai gizonezko berdin ditzaketela. Badakigun nundi gatozen, badakiguz zein izan daen bizi modue, baina ingenieritza bat iteko berdin da. Gaur egun baita ere, tailerreko lanetan, la fuerza bruta esaten dan bezala ez da inbeste behar, gaur egun daren sistemak eta nik uste baita ere emakume sartzeko ez lukela behar olako zailtasunik, baina kualifikatu behar da. Kuestio da, kualifikatu behar da. Bai, gure kasune prozesuk irikitze ditugunin, logikamente, genero ikuspegitik bilentzako balio dabe, bai emakumintzako da gizonezkuntzako, baina zenbait prozesotan ikusten egea, emakumik aurkezturi ez zaulaiten. Orduan, ne ustez hori dakea, la pescadilla que se muerde la cola. Alagia, referenteik ez da puesto horietan, jendie zailo da juten, eta nik horri egituko nioke, josik esan duna, ez? Askotan, gaur egungo gaztiek, 17-18 urte aliatzen arte, ez tebe garbi eukitzen, zein nahi debene askotan, nik uste orientazio aldetik bada hola zeo betu, aurreko urtetan garatzen jun berdala, ze aukera daude, ez daude, horrekin ze ikasketa berdie, ze azkeneak olagatze bali maezu, eta gero dauzkezun referentiek, gizonezkuntzako batzu bali mae, emakumintzako bestie, eta estereotipo batzu bali maude, nik uste horrek asko markatzeula, eta kulturi horrek egiteula, eta horrek zailtzeula, bukle hori puzkatzea.
Beste gai bat atea dana da, errelebo falta hori aurrikusten da, datozen urtetarako. Hau da, gaur egun merkatuan dauden pertsonekin eta bueno, adin tarte desberdinetan dauden pertsonekin, badirudi ez dela nahikoa izango erretiroa hartzen jungo dian pertson horiek errelebatzeko edo beraien postuak hartzeko. Orduan, bueno, takit ze hasi beharko dugu, jetea kanpotik ekartzen. Dato demografiko kumate esateben arabera, garbile emateu baietz, alkarrekiko burrukik erota onditio izango, hemen daudenak erakartzeko, baina gaur egun dauden datukin emateun ikustala izango, orduan horrek bai bultzeko gaitu, baina ez enpresa beho barri, baizik eta eskualdie eta bailarie, erakargarri egitea, bestela gaur egun dauzkion enpleo tasak bintzet ezin ditugu lago mantendu, o bintzet zenbaki totalak ezin ditugu lago mantendu. Bai, netzako kanpotik, baina azken finean da nola bait, eta nire ikuspuntutetik, guain dela ez dakit, 50 urte, o 60 o 80 urte, nik aite gallegoa dauket eta aite honea etorri zen, berrin pasatu beharko da bestekin, eta berriro honea jendea erakarri behar deloko, azken finean hau aurre atatzeko eta enpresak aurre atatzeko. Baina nik uste immigrazio hori inberko deula. Ez Espaini mailan, baizik eta kanpotik. Nik uste gaur egun eozin bazarretik etorriko bazan jendeak kualifikauta, lana seguro. No? Hoi da. Baina gaur egun gaztek zer nahi du? Zatik, asko entzuten da, ez? Ez, nik telelana. Nik egin nahi dut hemendik lana, ez dakit nungo enpresa batentzat. Hoi asko entzuten da. Nola bizi dezue egoera hori, ez? Errealidade hori, zatik? Bai, gertatzen dena nik uste hemen lehen esan duzu, industria da gea. Eta telelana, perfil batzutan edo bai, baina industria gea. Eta industria behar do, palpar, tokar. Telelana, bai, telekomunikazioetan, logistikakin, baina, hemen bai behar dela industriako, horrek ez du esan nahi ez daula telelanik, ez eta horrea junbarauko gehiago. Baina bai nik ikusten dut, industria desberdin edala, esaten zuen, telelana bai bankak, horta behartzen nahi gaitue baita ere, bankan aldetio, ja hemen ez daugeu banku bat esate bateako. Nondik, interneten deitzen dezu eta hartzen dizu ezagit. Andaluzikoa, Sevillako, Kubakoa, berentzat. Baina hemengo enpresa ez daulakoa, enbeste. Enbeste horren. Bai, nik uste, bai, zauden sektorik asko balitzatzen dut telelana, ala eta guztiz, sektore danetan, industrialinek erota gehiago entzutean gauzua da, eta gehiagoa jungoa, baina, indiken, arlo industrialien, gertutasun hori eta bertatik bertako zerbitzu horrek indiken pixu handi jagula, esan nuke. Baina, sektore askotan gehitzen dijula eta gehitzen dani jungoala hori garbila. Nik ez dauzke galdera, jo. Ez dakit igual zuek zerbait galdetu nahi zu eta... Bai, eskerrik asko zuen hitzaldiagatik eta mahai inguruagatik. Nik galdera badaukat, aukera aipatzen duzu, hau da, hemendik urte batzutara jendea beharko da, baina jendea beharko da, baldin eta oraingo produkzio ritmo bera mantendu behar baldin bada, oraingo kliente kopuru bera mantendu behar baldin bada. Bankaren adibidea jarri dezue, eta bankan adibidez, geroz eta jende gutxiagok lan egiten du. B aukeraren diseinuan pentsatu dezue, hau da, jende gutxiagorekin nola antolatu zuen enpresak beste produkzio neurri batzutan eta beste salmenta neurri batzutan? Hombre, beste sal neurritan batzutan, geroz da gehiago, no? Azkenen ezin dugu esan zer da sal neurrie gehiago edo gutxigo.
bai egie da, baita ere, lehen Jurgik esan duen bezala, teknologie gauz batzuk itea laguntzen do baita ere gehiago. Eta jendea, zagi dan gutxigo, baina bai desberdine, eta toki desberdinitatik itea. Baina, hori da baserritan bezala, oain dela 50 urte, behiek hor bertan zeren eta behartzan morroia eta denak. Gaur egun, holakoik ez dago, eta beste sistema batzuk sortu die. Enpresatan eta industrin berdin pasatu beharko da. Berdin. Zagire, erantzun dizuten ez, baina... Nik momentuz gutxilloa jutie, ez dugu pentsatzen gero, merkau ebeak esango igu nondik nahi jun berdeun, bai evoluzio bat egon gola, gaur egun dauden zenbailan, desagertzen o aldatzen jungo gela, baina, bueno, besti etorri lehiket eta posiblemente etorreko, baina momentun daukeun plantillako eta volumeneako pentsatzen egia. Nik datuta junda, gai hau, guain dela, goatzen naiz, 2005 egin gendun Goierriko plan estrategikoa eta gai haure irtentzan, ez? Esaten, etorkizuna begira agian enpresek langile gutxigo beharko dituzte, tailerren, eta hala izan da, azkenen, baino ingenieritzan askoz ez gehiago daude. Beste perfil batzuk, esan nahi dut, enpresa beak aldatu egin dituzte, langileen perfilek eta tipologiak, baino langile gehiago daude. Orain garai hartan, 9.000 edo 8.000 lanpostu balima zeuden Goierriko industrian, gaur egun 12.000 daude. Orduan, tendentzia horrela mantenduko da, ez dakigu, baino horrela mantendu ezkeo, seguraski lanpostu gehiago ere sortuko dira, seguraski beste perfil batzuetakoak. Kaixo, eskerrik asko iroi. Galdera badoket zutzako, Iker. Zure diapositiba baten irakurri dut, atracción de talento, fomentar vocación STEM. Nola enbar dezueo, ze asmo daukazue, nola kudeatu bar dezueo hoi? Eskerrik asko. Bai, justu hori da, azterketa honen bigarren zatia, ez? Oain nahi deguna da, lehendabizi, enpleguaren egoera aztertu eta etorkizuna begira, zer nolako aukerak ikusten dien, edo zer nolako irtenbidek ikusten ditugun lanean hasteko, baino bai nahi dugu martxan jarri proiektu bat eskualde mailan, eta horregatik galdetu die, zer egin dezakegu elkarlanean, ja engantzatu nahi ditut hauek ere, nahi dugu jarri proiektu bat, bizkat enpresatan dagoen lana bisibilizatzeko, jende asko, gaztetxo asko ez dut ezagutzen, ez dakit enpresa baten zelan egin daiteken, ez dakite neska batek, indar baten, hanpo baten, edo kaf baten zelanak egin ditzazken, ez? Ordu nahi dugu lantalde bat sortu, Goierriko ikastetxeekin eta enpresekin, eta dinamika bat martxan jarri, ez epe motzea, epe luzea, eta lehen zuek aipatu dezue, gaztetatik hasi. Ez ja batxillergon daudenak, zatik batxillergon daudenak ja seguraski aukerak eta indute, eta ja badakite zer ikasi behar duten, baizik eta azkarrago. 8, 9, 10 urtekin hasi, enpresa mundua gerturatzen, eta dauden topiko horiek saiatu puskatzen. Eta hori nahi dugu baia iraietik aurrea martxan jarri, orduan, jungo gea kontatzen. Bai, atxaldeon. Askotan talentua dago lotuta formakuntzari. Desfase bat ikusten duzue gaur egun dagoen formakuntza eta dituzuen beharrak, ez da egiten adibidez Goierri alden telekomunikazioak, informatikan, berriztagarrietan ez dago formakuntzarik. Orduan, beste Gipuzkoatik helikatu behar dezue edo ikusten dezue desfase bat edo ikusten dezue igual dagoen formakuntzak erantzuten duela dituzuen beharrei? Gure kasun bai da oso enpresa mekanikulen komentatu duten bezala, baina momentu honetan bi prozesu dauzkegu irikite eta bile di ingeniero elektroniko eta ingeniero informatiko ez gehalako ebilatzen inguruen, itxiko du prozesu, baina luzatzen nahi dienak, arlo hortan adibidez, jende gutxi guzti dolako eta aukera gutxi guzti dolako, eta inguruko enpresa dixentetan, zentzazio hori badola esango nuko ez da egit. Bai, nire berri, baita ere
esan duzu, formakuntza falta, bueno, nik hainbeste, igual, ikasleen falta, igual izango da gehiago, formakuntza baita ere egie da, nik Goierri eskolakin adibidez, harremanak eta izan ditut, eta beste, eta bai izan da gauz bat, enpresak gerturatu garrako, Iker esan du bezala, eskola eta gerturako gehiago jakiteko ze behar izango ditugun geroa behi da, ez bakarrik gaur egun zeiten deun, baizik eta geroa behi da nola egin, eskolatako plan estrategiko baita ere, eta hor parte hartu. Oso polita izan da, eta Iker zuzu horre jarri duzu datu batzuk oso garrantzitsua direnak. Emakumeek zer gutxi erlatiboki apuntatzen dira ikasteketa, tekniko, informatiko, eta hanpok eta indarre behar dituzten perfil kualifikazioetara, zenbat gutxi. Aipatu dituzue, arrazoi bezala igual estereotipo batzuk daudela, ez dakit zer. Baina zer diozue konziliazioaren arrazoiaren inguruan, zuen enpresatan. Nik ezagutzen ditut, bi enpresatako kualifikatutako tekniko baten exigentziak, eta zuek bezalako munduan zabaldutako enpresa batzuen beharrak, eta emakumezkoak familia izan behar balin badu, nola ikusten duzu? Historikoki pixo handi jokidula horrek bai, gaur egun dauden lege aldaketak inda askoz gutxillo. Adibidez, gizonezko bateke 4 hilabeteko aitatasun baja badauke. Zentzu hortan, horrek berdintasuneako pausutan, nik uste asko laguntzula. Gaur egun lehen emakume batekin, haurdunaldi baten emakume askoz gehiago egite zion, gizonezkoi baino, gaur egun gizonezko bateire 4 hilabetera egite jordun. Nik uste ekiparatze aldea pauso garrantzitsua dela adibidez hori. Kontzilazio aldetik. Gero bai egile da, zaintzako lanetare gaur egun, oindiken 150, ez da laizeten hor, gai sozialetan gehiago zartzen egin enpresak guta baino, ala da. Baina enpresa ikuspegitik, momentu honetan, aitatasun batak eta matasun batek, antzeko edo, bai, haustura hori dauke lanakiko. Nik pentsatzen dena, konziliazioa esan dizu, emakumeek eta gizonezko gaur egun antzeko die, konziliazioak, eta enpresan nik uste konziliazioa lantzeko garaien arazoa berdina dauko emakumeekin eta gizonakin. Nik ez de pentsatzen emakumea dalako edo gizona dalako konziliazioa ez da soziedadekoa, beste aldaketa badator hor haundie, baina arazoa da ez emakumeo gizona izateatio, baizik eta konziliazio beha ze sortzen don, enpresa barrun nola antolatu gai asko eta segun ze lanetan, hori bai, baina bestela ez, nik generoan aldetio ez dut ikusten. Nik generoan aldetik gaur goizen justu, eukideu bilera bat, Eluiarrekin, Eluiar Fundazioarekin, azterketa batzuk egin ditulako, eta Goierrin ere, Euskadin zehar, jakiteko pixkat, neskak, eta batez ere gaztetxok, zeatik ikusten duten industria horren urruti. Zati beti galdetzen digute, enpresei, edo erakundei, baina, umein zatik etzaile galdetzen, ez da, hauek justu hoi egin dute, galdetu dute, galdeketa bat egin die, gaztetxoei. Eta jo pixkat harritu dagatu naiz erantzunekin. Lehenengo espero nun, lehenengo erantzuna izan da, ez, irutzen zaie gizonezko lana diela, bazatik daukea burun, tailerreko lana, makinakin, grasakin, buzokin, da, pixkat horrek atzea botatzeitula, ez? Hori lehenengoa. Baina gero esaten diren, baina lan horietaz gain, badaude beste batzuk, eta erakusten die, ingenieritzakoa, edo pertsonaleko arlon, edo ordenagailukin da. Eta behaien erantzuna, askotan, izan da, baina ni ez naiz gai hori egiteko. Eta horrek, pixkat harrituta utzi nau. Osea, ume gaztetxo batek, esatea ja, behaz dala ikusten horrelako
Orduan, ez dakit, nik usten dut hor, sensibilizazio lan asko egin behar dela, erakusteko hor lan egiten duten pertsonak normala diala, ez diala beste munduko dakit. Orduan, nik uste dut hor lan asko dagoela egiteko. Kaixo, mila esker. Esan dezu talentu egin behar dela erakarri, ez? Eta baita mantendu. Mantentze aldera, zui alde egiten dizuen gazteko, jendeek, ze egiten dute? Beste bertako enpresatara joan, edo kanpoa joten die, atzerrira, o ze datu dituzue? Bueno, gure kasun, zorionez zango nuke gaur egun rotazio handik ez daukeu, rotazio badaukeu, jende batzuk jutzaizkigu, eta, danetik dago. Batzuk jutzaizkizu, beste erabateko lanpostu behar ditubelako, arrazoi ezberdinetan jarritea, beste batzuk, bere lana gaur egun ez duela betetzen eta beste erabateko bidatzeula, kontziliazio baino gehiago flexibilea arrazoiek telelanare behin hartetzeu, baina, ez dakit. Danetik pixket, baina ez nukerik, gure kasu mentzea arrazoi konkretu bat ez nuke esango, ez dakit. Ez, ni konkretu ez, baina, baita ere nik gehituko nuke distantzie, azkenen balen esan duna, lana toki askotan dago, eta gaur egun Donostiko bate, nahiago do, Tolosan edo Andoainen lana egin, honeaino etorri baino, eta horren hoi gutzako ere arazo izan da, segun ze lanpostutan, telelana eta bat eta beste, pixka moldatzen zea, baina bestela nahiko zaie. Nahiko zaie. Beste galderarik? Aportazio txiki bat inportez badizue. Lehenizkata bere txikitasunetik aurten ingeniariak elkartearekin eta emakumea zientzian elkartearekin antolatu duen biasainen, gu inoiz ez gera joan ikasle jendeari begira. Baina aurten lehenengo aldiz salto txiki hori eman dugu eta bertan antolatu da emakume ingenierien inguruko mai inguru bat, 4 emakume eta gazte eta beste edadeko batzuk ere, aurkeztu zuten ingenieri izatea zer dan eta zelan egiten diran. Eta esan barra daukagu, 200 ikasletik gora, Baiarreko ikastetxetako 200 ikasletik gora izan genitxula bertan. Orduan guk alde hortateo gure ale txikia ere jarri nahi dugu. Eta nire beste aportazio txiki bat esango nizueke, biok bai indarrek eta bai hanpok erakusketa jarri zenuten bere momentuan, eta neu jende askokin junitzen erakusketa hori ikasle jendekin erakusteaz. Eta 13-15 urteko gure gaztetxok flipa egiten zuten balbula zer dan. Ez egiten zer dan balbula bat. Ez dute inoiz motore bat aske ikusi eta zer dan horren funtzionamentoa, ez dakite zer dan motore bat. Eta agian hor daukagu lehenengo pausua jendea jakiteko ze demondre egiten dan indarren, ze demondre egiten dan hanpon, baina gauza txiki-txikitatik adin txikiagotan hasita ez. Nik hori esango nizueke, aportazio txiki bezala balio badizue zerbaitetarako bintzet. Eta bestela, eskarrik asko, iruditzen zait izan dela. Nik, baina pixka eta aportazio horrekin, adez guk, lehen urte bukaeran, San Benitokok eta horritzen baita ere, eta baita ere, harrera oso hona izan zen. Badakit bai. Pentsatzen tanpok ezakit, baina baita ere, no? Orduan horixe bakarrik. Eskarrik asko, plazer bat izan da zeuek entzutea, iruditzen zaita argitu diguzuela zer dan talentua eta zer beharretan zaudeten, eta leheneskatan aldetio mila esker eta laster arte. Eskerrik asko.